Alde batetik guretzako zerbitzu sozialak dira ongizate estatuaren zutabetariko bat, ez? Eta pentsatzen dugu beharrezkoa dela pertsonen bizi baldintzak eta arazoak dituzten pertsonen bizi baldintzak hobetzeko, eta are gehiago oraingo momentu latzetan ekonomia aldetik beti pairatzen dituzten pertsonak izaten dira behar gehien dituzten pertsonak. Eta ildo horretatik pentsatzen dugula beharrezkoa dela arlo sozial eta arlo osasun arloko koordinazio hori hobetzea, eta gero daude gure ikuspuntutik, Eusko Alkartasunaren ikuspuntutik, bi arlo konkretu lan egiteko modukoak. Etxebizitza arloa eta enplegua arloa. Eta etxebizitza arloan pentsatzen dugu areagotu egin behar dela erresidentzien eta pisu tutelatuen eraikuntza, eta pentsatzen dugu ere etxebide kupo bat utzi behar du, baztertu behar du, honetariko beharrak dituzten personentzako. Eta beste aldetik ero, enplegu aldetik ere, pentsatzen dugu hori apoiodun enplegua bultzatu egin behar dela eta horretarako beharrezkoa izango dela, nolabaiteko harremanetan jartzea bai erakundeak eta baita ere patronala eta sindikatuak horreri bultza bat emateko. Eta amaitzeko pentsatzen dugu erakundeen aldetik ere igo egin behar direla zuek egiten duzuen lanen antzeko asoziazio eta erakundeentzako pentsatzen dugu ikaragarrizko lan bat egiten duzuela, eta hori hemendik aurrera beharrezkoagoa izango da.